Kontuz natorzukana Eguzkia gordetzear gaurko egunean zehar zer den gertatu zaidana Ezin izan baitut garaiz Iritsi eskolaraino bihar goizean gaur baino lehenago esnatuko naiz Itxitzazu guztiz begiak eta burua lasaitu Indarrak hartu ostean bihar berriz argituko baitu Itxitzazu guztiz begiak eta burua lasaitu Indarrak hartu ostean bihar berriz argituko baitu Pots, ez alduzu lagundu behar. Xabizaun oso gozetutan nago eta txorizo otartekoa egiten ari naiz. Gutxi iruditzen zaizu? Tira, lagundu krispetak egiten pizzak iritsi bitartea. Ai, bueno, mesedez, eta hau zenba denbora sartu behar dut. Ba ez dakit, Pots, behiratu atzealdeko arribideak. Jo, Ara, zerbait galdu dut ala? Kaixo nerea, ba begira, gaur nire super bideoklipa estrenatuko da Makusin eta guztiok elkarrekin ikusteko pijama festa antolatzen ari gara. Zeide jauna, eta zer egin ezakit laguntzeko? Ba guztia prest daukagu jadanik eta pizzako lantxo iritsiko dira. Eta zer egingo dugu pizzak iritsi bitartean? Ba, nire erronka ikus dezakegu, eta bien bitartean lagundu kable madarikatu hauek askatzen. Aiene, izaskun, tira ba, ikus dezagun astenetako izaskunen erronka. Abante, abante, ai. Kaixo maiteak, izaskunen erronkak geroz eta ospetsuagoak egiten ari dira Euskal Herrian, eta gaurko erronka ere horrek merezi duen mailakoa izango da. Gaurko lehiakideak azkarrak izan beharko dira etxera busti eginda iritsi nahi ez baldin badute behintzat. Presaudete, guazen, erronkan on! Izaskunan! Prest eta gogotsu ditugu gaurkoan ere gure lehiakideak. Nire eskuinegalean talde urdina! Eta nire ezkerregalean talde naranja! Ea ba, gaurkoan bizi aritu beharko zarete. Parean dituzuen urrontzien atzean ilara bakarra osatu beharko duzue, bata bestearen atzean. Eta zuen helburua izango da, ontzietan dauden belakiak ondo busti, zuen atzeko lagunari pasa, eta azkenengo lagunaren atzean dauden ur edalontzietan, alik eta ur gehien zukatzea. Sara, baina ezin daiteke tramparik egin, ados? Ados. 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 Minutu bakar bat izango duzue erronka egiteko eta aur gehien zukutzen duen taldeak, hau da, edalontzia gehien betetzen duen taldeak irabaziko du. 3, 2, 1, denbora! Batrulakia, busti, belakia, aska, busti, hori, oi, ama! Asko kostatu zaigu basoa betetzea. Hau maie, venga, busti, ondo! Hori, pasa, oi, ama! Izugarri busti dira. Hogeita mar segundu gelditzen dira! Irati, batorrela, oso ondo! Zukutu horrondo, hori ala, segi aurrera belakia! Amaitu da erronka eta edalontziak begiratuta argi eta garbi talde irabazlea, talde naranja! Aizue, irabazleak izan zaretelako, zuentzat Makusi Play jolasa! Hartu! Aizue, guztion artean jolasteko ados. Bale. Talde urdineko kideekin ere jolastu, bale? Bai. Bakizue zergatik, Sara, bakizue guk astero zer errepikatzen dugun gure saioan?
Zer? Parte hartzea dela garrantzitsuena. Urrengo saiorata lagunak, adibili, agurragor. Lagunok iritsi dira pizzak dena prest dagoeneko. Guk ere argia jarri ditugu. Aizue, ez dago erre usaina. Oi, bai, nik ere nabaritzen dut, Pots? Bai, agian arazo bat izan dut. Pots, krispetak errez ezkizu. Esango nuke baietz? Eta zer egingo dugu orain? Denda guztiak itxita daude? Akabo nire pijama festa. Jo, Xabizan, barkatu, otarteko amaitzen ari nintzen eta konturatu orduko? Lasai, Xabizaun, ideia badokat krispetak lortzeko. Oraindik zinemak zabalik egongo dira, ate magikoa irekiko dut eta bertan erosiko dituzue krispetak. Nerea, eskerrak fundamentuzko norbaitakoen etxe honetan. Pots, eta zuetzara libratuko, Zuk ondatutakoa, zuk konpondu behar duzu. Segi Xabizaundekin. Ai, ados, nerea, baina hau eraman dezaket? Egin nahi duzuna, baina segi azkar zinemak itxi baino lehen. Guazten, Pots! Eta karri dateko zerbait. Bai, agur! Iapa! Xabizaun, gustatu zaizu ate magikoak ematen duen adrenalina puntu hori. Pots, nik ez dut adrenalina beharrik izaten. Hori ere horrela da. Tira, goazten krispetak erostera debura gehiago galduko. Baina, Pots, gogoratu nireak esan diguna. Krispetak lortu eta buelta egin behar dugu, bai? Lortu eta buelta, aire! Baina, Zinemaretoak filmak proiektatzen diren aretoak dira. Eta leku handietan pelikula bat baino gehiago eman daiteke aldi berean. Baina filmak gustura ikusteko, krispetak eta bestelako gutiziak ere eskuragarri ditugu bertan. Ze itxura duen denak! Bertaratzen diren guztiek filma lasai ikusteko garrantzitsua da isilik eta ulkian eserita egotea. Eta kontzentratuta pelikulako xehetasunik ez galtzeko. Eta mota askotako pelikula daude. Humorezkoak, dramazkoak, abenturazkoak, baita beldurrezkoak ere. Pots, baina non sartu zara? Ai, Xabizaun, begira, lortu ditut krispetak. Eta bide batez, edateko zerbait ere lortu dut. Bi bat entrok. Bai, ikusten dut, bai. Bai, Xabizaun, eta zure krispetak? Ba, erosi ditut, baina Erosi egin dituzu, Xabizaun, oso ona. Banik ez nik debate lortu ditut. Batzuetan azkarrago ibili behar da. Tira, goazten etxean nire bideoklipa hastear data. Bai, guatzen. Xabizaun hemendik da. Pots, ez jan krispetarik bideian zen. Ogitartekoarekin nahikoa izan du, Xabizaun. Iepa! Ixo lagunak, aizue, luzatu zarete zineman, Jarri dute bideoklipa dagoeneko. Oraindik ez lasai. Ai, nerea, begira zenbat krispeta ekarri ditudan. Izaskun zuretzako edaria hemen dago. Eskerrik asko. Nizu izango banintzen ituzke frogatuko, bada ezpada. Ei, azter da! Errete esendu mundu guztia, inoiz ez duzu horrelako bideoklipik ikusi. Bueno, Xabizaun, ez da inbezerako izango. Pots, Erne! Bots, bidali jozu argazkia lotxi. Izaskun! Tira, basu esango dut. Gaurkoz amaitu dugu. Hurrengoan abentura gehiagorekin itzuliko gara. Ea lot itzultzeko trikimaioarekin nasmatzen dugun. Bitartean gogoratu, izan bihurri? Eta etxegoiari! Ei, Erne, hastear da!